Otsailaren 24ean urtebete beteko da Rusiak Ukraina inbaditu zuenetik. Ordun esan genuen, geroztik errepikatu dugu, eta gaur berdina esatera gatoz. Ez dago arrazoirik, ez dago aitzakiarik inbazio hori justifikatzen duenik. Eta indar berdinarekin esaten dugu, ez dugula uste gatazka honek konponbide militarrik duenik. Eskalada militarra bultzatzen duten erabakiek, politikak, oker daude. Eta hori, Euskal Herritik diogu. Otani ezetz esan zion herritik. Potentzia nuklearren arteko talka gure planetaren desagerpena ekarriko luke. Eta hori ezin dugu onartu. Gure ustez, konponbidea diplomatikoa izan daiteke bakarrik. Eta hortarako, bide diplomatiko guztiak bultzatu beharra dago. Elkarrizketa eta negoziazioa ekarriko baitute bakea Ukrainian eta Europan ere bai. Gaur, 12 hilabete beranduago, urtebete beranduago, Euskal Herria Bildutik berriro ere gure elkartasuna adierazi nahi diogu Ukrainiar herriari, eta baita bertako errefuxiatu guztiei. Horrekin batera, berresten dugu irtenbide diplomatikoaren aldeko babesa. Berriro diot, elkarrizketa eta akordioa dira bakea ekarriko duten bide bakarra. Eta azkenik, Euskal gizarteari eta Europar gizarteari dei egiten diogu kalera atera dadin, gerraren kontra eta bakearen alde. Bakearen bandera lau haizetara altza dezagun.